Orduan hemen, Franz Fanonek erraten duen bezala, kolonizazioa oso estruktura manikeoa da. Horregatik kapitulo batean sartu dut espres Xuberoko pastoral baten forman onak zintzo eta turkak gaizto. Honekin zer nahi dut, Crusoek errepresentatzen du zanpaketa. Lehenbiziko momentuan izan nuen zalantza, ja bi Crusoe egin behar ote ziren. Hemen zanpaketa bikoitza baitugu. Baina horrek ere eramaten induen pentsatzera, eta orduan ze ostiral bat edo bi, ez, gu bat gara, hori dudari gabe. Eta orduan ja gauza simplifikatuz, pentsatu nuen kanpionek erraten zuen bezala, hemen bi partido bakarri daude, zapaltzainena eta zanpatuena. Crusoek errepresentatzen du ez bakarrik kanpotik heldu den boterea, baina botere horretan bertan gozo dena ere. Irlako jendea bat egiten duena Crusoerekin, Crusoek berak aragiztatzen du jende hori. Eta berriz hor Palmagako gobernamendu horretan, hor daudenen artean, egiazki hori gauza historikoa da, nola Palmares izeneko populazioak egin zituzten Ameriketan eta esklabo zimarroiak edo ihes egiten zuten esklabitudetik hoien artean eratu zituzten hiri klandestinoak oianetan. Eta horretara ez bakarrik beltzak, baina baita ere bertako jendea eta baita ere europar ieslariak ere. Soziedade horiek aski ongi estudiatuak izan dira, eta horregatik Palmares izen hortatik edo Quilombo horietatik Palmaga nik errepresentatu nahi izan dut hemen, eta hor ere denetari daude, hor natiboa daude, indigena daude, esklabo afrikarren ondorengoak, eta baita ere europarri eslariak hor daude. Honekin zer nahi dut, baten batek erraten aldu hor ez daudela representatuak, behar bada ez hau komiki bada, erran bezala parodia bada. Parodia horretan loritoak ere hor daude, loritoek sekulako rol nagusi jokatzen dute, eta hori da komunikabide gehienek eta egiten dutena, komunikabideak non daude, semiotika ministerioetatik heldu diren aginduetara, eta horiek betetzera. Eta horren bizipoza, eta demokrazia, eta izpotolo horietan igeri egiteko, eta jendea gehiago nahasarazteko. Lorituak hor agertzen dira, eta agertzen dira beste personaia batzuk, kolonizazioa bere gordinean, ezautu izan dugun bezala, hor normala izaten da kolonoa eta soldadoa, eta pean indigena edo meneratua. Hemen Europan, bien artean, badaude lorituak, badire karramarroak, badire beste batzuk, badire ofizio batzuk, oso ongi bizi direnak, sos publikoetatik, hain zuzen ere, meneratuari sinestarazeko ongi bizi dela. Eta esklabo baldin bada, esklabo zoriontsua behar dela izan, hemen oso ongi jaten dugula, eta gainera kupoarekin askatasuna badugula eta zerua irabaziak.